Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Abenduan, Euskal Ekonomiaren termometroa 104,2 puntutan kokatu zen. Aurreko hilean, baino 3,4 puntu gutxiago. Kanpo sektoraren jardun txarragatik eta industriaren geldialdiagatik. Hala ere, ekonomia hazkunde biziko eremuan kokatzen da. Bestalde, 2025ean zehar, Euskal aireportuek errekor historikoa lortu zuten. 7,8 milioi bidaiari baino gehiagorekin, eta 4,3ko gehikuntzarekin aurreko urtearen aldean. Argi dago, aireratzea gustatzen zaigula. Azkenik, 2025eko azarora arte, Euskadin 3.559 sozietate sortu ziren. Urtebete lehenago baino 14,3 gehiago. Hau, 2008tik aldi honetarako daturik onena da, eta 3. urtez jarraian igo da. Jarritako kapitala 328 milioi eurotik gorakoa izan da. Hurrengora arte!